Kontentu ez, azkenean zure herrian holako omenaldi bat egitea niretzat behintzat oso berezia da, ez? Eta, eskerrak ematea besterik ez nago geratzen. 50 urte baino gehiago daramat pilota munduan eta hori esplikazio hori edo azalpen hori eman zidatenean, oso kontentu. Jaio nintzen frontoi baten onduan eta beti izan duena oso pelotazalea, pilotaria eta nik ahal duten guztia eman dut eta ematen jarraitzen dut, ez? Oraindik ez naiz kantxetan eta plazetan jokatzen nahi, baina beste era batera oraindik jarraitzen dut, ez? Hasieratik beti pelota maite izan dut, asko maite izan dut, herriare asko maite izan dut, herritarrak bai, eta orduan nire ustez ahal duten guztia eman izan dut diot pelotari. Herriak asko eman dit niri, herritarrak asko eman didate niri, eta pixka bat zor hori kitatzeko nik egin duten lana ez da nahiko izango, baina behintzat saiatu naiz. Asko ikasi dut pelotari buruz, baina bidean ezagutu dituzten hainbat eta hainbat pertsona, beren amistadea, beren laguntza, hori esango nuke garrantzi gehien emango niokena. Futbolizatzen ari da dena, ez? Gaur neska mutil guztiak gehiena behintzat futbola nahi dute o futboleko lotura dute o nahi izaten dute, ez? Eta hori da pixka bat pena ematen nauna, ez? Ikusi dela urte batzuk jende gehiena pelotara hurbiltzen zela eta futbolera agian kulpa ere gurea izango da ez dakigulako jakin ume edo haur horiek futbolera joan beharrean guregana ekartzen, ez? Ez dugu beti kanpokoei kulpa emango, baina hedabideak eta horiek eta modak asko egiten du eta orain jende gazte gehiena gehiago tiratzen du futbolera eta beste kirolak daude pixka bat bigarren edo hirugarren aukera bezala. Ditugu momentu honetan bi elkarte, bi klub herri mailan, bileak izugarrizko lana egiten ari dira, bakoitza bere arloan eta emaitzak hor daude eta ikusten da. Bai ezkerparetan, frontoian, bai joko zuzenetan, bai oiartzarrak hor daudela punta-puntan eta hori ez da kasualidadea izaten, hori lan baten ondorioz da. Nik urte asko eta ordu asko dedikatu ditut pelotai, ez? Baina horrek holako ez zen posible izango atzetikan ez baldin badago familia batek ez bat dit lagundu, ez? Eta beraiek osatu dute eta baita ere sakrifikatu asko egin dira, batez ere emaztea eta alabak pazientzia handia izan behar izan dute. Nire umore onak eta txarrak askotan irabazi dugulako kontentu minon bestetan galtzen zulako ez zara oso kontentu jaten etxera eta hori dena aguantatzea eta niri aguantatzea oso zaila da eta hau dena ez zen posible izango ez baldin badaukat atzetikan familia batek lagundu eta babesa eman naulako.